egunon danori. Guggenheim Bilbo handitzeko bultzada Next Generation funtze Europarren aurrekoa da. Emoten dau gauzatzeko Europarren finantzaketa baliatu nahi dela, aukera hori baliatu dela, baina Bruselan diseinatu diren lehentasunen ildoekin ez dator bat. Hau da, garapen jasangarria eta digitalizazioa, horiek dira lehentasuna Bruselan. Gogora dezagun, 2008ko ekainaren 25ean Jose Luis Bilbauk burutazio pertsonal moduan aurkeztu ebala BBKaren aurrentzako udalekuetan, sukarrietan, Guggenheim Bilbao museoa handitzeko erabakia. Eusko Jaurlaritzak saso hartan Ibarretxe lehendakari zala eta Miren Azkarate kulturako titular, ezeban museo honen finantzaketan parte hartu nahi izan. Patxi Lopezek ere hurrengo legegintzaldian politika horretan jarraitu eban. Krisi ekonomikoaren garaia zan, agintariek aldian bombo informatiboak eskaintzen ebezen euskal ekonomia bultzatuko eben azpiegitura edo proiektu handiei buruz. Proiektu hark erantzun handia izan zuen, kalean ere erantzun handia izan zuen. Guggenheim Urdaibaren zabalkundea aldian agertu da, ia beti hauteskunde bezperetan, eskualdearen modernitate eta garapen bandera moduan. Orain duela hilabete batzuk ikusi genuen Europako funtsetara aurkeztu diren proiektuen zerrendan berriro agertzen dela Guggenheim Urdaibai. Iluntasuna erabatekoa izan da orain arte, prentza bidez informazioa soltatzen hasi zarete, bi egoitza izango dituela, bata Gernikan bestea Muruetan, biak lotzeko bide bat egongo dela, ezer zehatzik ez instalazioen ezaugarri eta proiektuaren helburuei buruz. Guggenheim Urdaibai honen bultzada ohikoa dan moduan, garapen ekonomikoaren, lanpostuen sorreraren, modernitatearen eta kalitatezko turismoarekin saltzen. Bada ere, badirudi, Urdaibai Busturialdetik kilometro askotara hartutako erabakia dela. Biztanleak alde batera itxita eta biosfera erreserba baten bultzatu behar dan garapen eredua ere kontutan hartu barik. Guggenheim Urdaibai non dago egitasmoa, non dago plangintza, non dago proiektua, nork erabaki da Guggenheim Urdaibai 2-3 behar diranik eta bai edo bai egingo diranik. Egon da gogoetarik batzar nagusietan, gogoeta bat dinot, ez diapositiba batzuen aurkezpena. Ramon Zaioren agerraldiaren kontra zergaitik bozkatu du EAJak eta PSOEk astelehenean egin zen batzorderatzean. Urdaibaiko egoera sozioekonomikoaren buruz ez da hitz egin nahi. Egon da fororik Gernikan, Muruetan, eskualdean, neuk horreatzen dutzuet, ez da ezelako fororik egon. Gutxienez eskualdean, benetako eztabaida bultzatu beharko litzateke ze garapen mota nahi dugun jakiteko. 1988an padaz adostu zen adostasun sozial eta politiko zabalagaz. Hala ere, Busturialdeko biztanleok frustrazioz ikusi dugu padazean adostutakoa ez dela bete, ez dela ekimenei bultzatu norabide hortan. Orain, Guggenheim Urdaibarekin zatozte, masa turismoaz hitz egiten. Ematen du ez garela konturatu zer gertatu den azken aldian adibidez Gaztelugatxe inguruko masifikazioagaz, zeina batera zina den garapen jasangarrizko oinarrizko printzipioekin. En marzo de este año el Gobierno vasco alertaba sobre la carga turística que padece Urdaibai. Este informe de 2019 pone en alerta amarilla a la comarca en los 5 indicadores que analiza: gobernanza, economía, medio ambiente, territorio y sociedad. En fin, podemos fijarnos al menos en que este diagnóstico llama la atención sobre el problema que supone la masificación. Y cabe recordar que los informes que se elaboraron en torno al proyecto de 2008 ya estimaban que se necesitarían al menos 200.000 visitantes anuales al nuevo museo para garantizar su viabilidad económica, sin comentarios. Urdaibai es una reserva de la biosfera que nació con el objetivo de servir de laboratorio para experiencias de desarrollo sostenible que pudieran ser exportables al resto del territorio. ¿Encaja el proyecto de Guggenheim Urdaibai con este planteamiento genérico y cumple la legislación propia y los acuerdos internacionales a los que se debe? Durante estos años hemos visto con tristeza que la presión urbanística crecía y que la mayor parte de los proyectos que se pretendían desarrollar en Urdaibai se ligaban más a planteamientos desarrollistas de dinero rápido y especulación. La pesca, la agricultura, la ganadería, la silvicultura, una buena parte de las actividades industriales con tradición en la comarca o el comercio han ido decayendo en nuestra comarca sin que hayamos visto planes de revitalización o impulso a la modernización de los sectores mencionados por parte de los departamentos de Gobierno vasco y de la Diputación Foral competentes en estas materias. Ante el anuncio de construcción del nuevo Museo Guggenheim, creemos que debe aplicarse el principio de precaución, un respeto escrupuloso a la legalidad y a las normas que nos hemos dado. Y también significa abrir el proyecto a la participación de los agentes sociales, faceta que hasta el momento ha estado ausente y que significa un déficit en la manera en cómo
cómo se está gestionando. Por otra parte, las ubicaciones elegidas para este museo en cotas bajas, junto a la ría de Guernica, a Mundaka, ignoran la precaución que se debe tener ante la constatada elevación del nivel del mar debido al cambio climático. Zer gertatzen da Muruetako ontziolagaz? Zer gertatzen da Gernika Lumoko jarduera industrialagaz? Oraingo azpiegiturekin, Labegako lurrekin, Losal enpresagaz. El museo, presuponemos, traerá nuevos puestos de trabajo, pero ¿cuántos se pierden en la comarca? En la comarca, digo. Ez dago eskualdeak enplegu gehiago galtzeko moduan. Gernika Labegan 40 hektarea lur industrial daude birgaitze plan berezi baten beharrean. Eskualdean 13% langabezia dago eta populazio aktiboaren 70% egunero eskualdetik kanpo egiten du lan. Hay bastantes más preguntas sobre cuestiones muy diversas, como el aumento de la demanda del recurso agua, el riesgo de gentrificación de Gernika, los nuevos retos de movilidad mediante transporte público, la protección de los ecosistemas más sensibles, la financiación del mantenimiento de las nuevas instalaciones, la devolución de los créditos que generan los fondos europeos, el impacto en la financiación de otras actividades culturales en Euskadi, etc. Eta asko hitz egiten du EAJak, eta aipatzen duzue eragin ekonomikoa izango duela, ekonomiaren suspertzea, turismoa erakartzea, bizitari gehiago erakartzea eta bar. Baina oso gutxi hitz egiten duzue eskualde honek behar duen garapen sozioekonomiko ereduari buruz, eta are gutxiago arteari buruz, kulturari buruz, benetazko beharrizanei buruz. Eskualde honek baditu benetazko beharrizan batzuk aldundiak asetu beharko lituzkenak, eta aldun nagusi honek, Rementeria jaunak bai edo bai bermatu beharko lituzkenak. Beste batzuen artean, ur hornidoren arazoa behin betiko konpontzea. Josu Madariagak hitzemandako azpiegiturak martxan jartzea ohizko tuberia berrituz. Mugikortasunari erantzutea eskualde honetan daude Euskal Herriko 12 herrietatik mugikortasun okerrena duten 8. Osasunean ere badakizue eskualde honetako herri txikiak kontsultak itxita izango ditugula irailera arte, hau da, oinarrizko beharrizanak daude asatzeko eskualde honetan. Badago nondik hasia eta bai edo bai zer egin beharra. Eskerrik asko beste barik.